Eso guztioi, lehenik eta behin neure burua aurkeztuko dizuet. Alberto Castañeda naiz eta informatika eskolak ematen ditut Etxegorriko institutuan. Hor, Jose Javier Agirrerekin batera lan egiten dut. Eta, berak eskatu zidanez azaltzea nolako izan den nire partaidetza kultura ondarea sarian, hemen aukazue. Bale, Jose Javier, zorri dazu bat, Badakizu, txantxetan dago. Orduan, saietuko naiz bideotxo txiki eta arin bat egiten partaidetza hori azaltzeko. Lehenik, norbaitek ez badu ezagutzen, azalduko dizuet zertan datzan lehiaketa hau, kultura ondarea saria. Gero azalduko dizuet nola antolatu dugun guk gure partaidetza lehiaketa horretan. Gero bebai buruatzen zaizkidan beste modu desberdin batzuk lehiaketa horretan parte hartzeko azalduko dizkizuet. Ondoren ikusiko ditugu zeintzuk diren nire ustez onurak ikasleak kontuan hartuta, irakasleok bebai kontuan hartutan, gure kurrikulumari begirare bai, eta euskal kultura ondarea kontuan hartuta ere bai. Gero bukatzeko nire esperientzia pertsonala nolako izan den ere ikusiko duzuet, azalduko dizuet, eta bukatzeko utziko dizkizuet bideo batzuk, adibide gisa, bai? Aragoaz, hasiko gara, bale? Venga. Eta orduan, zer da kultura ondarea saria? Zertan datzan lehiaketa hau? Kultura ondarea saria, Eusko Jaurlaritzak urtero euskal kultura ondarea zabaltzeko antolatzen duen lehiaketa da. Lehiaketa honetan, bai DBH-ko 3. eta 4. mailako ikasleek, bai batxeuko lehenengo mailako ikasleek, eta bai lanbide heziketako erdi mailako lehenengo mailako ikasleek parte har dezakete. Hori bai, eskatzen zaie 3 eta 6 kideen arteko taldeak sortzea, eta tutore batek ordezkatuak izan behar dira. Eta, lehiaketanen helburua da euskal kultura ondarearekin zerikusia duen zerbait jorratzea bideo batean. Eta gero, hori da bideo nagusia, lehiaketaren bideo nagusia, baina horretaz aparte sortu behar dute beste bigarren bideo bat, lehenengo bideo horren making of-a islatzeko, bai? Gero, 3 bideorik onenek irabazten dute atzerrirako 7 eguneko bidai bat. Ez dago bat ere txarto, Nola lantzen dugu guk, gure partaidetza lehiaketa honetan. Esan beharra dukat, gure partaidetza nik beti usten dudala, idatzita eta harrikusita, batxiko lehenengo mailako urteko programazioan. Eta zergatik batxiko lehenengo mailako urteko programazioan, eta zergatik ez DBH-ko 4. mailakoan. Arrazoi nagusia da ordu kopurua. Batxiergoan astero dauzkagu 4 ordu, eta DBH-ko 4. mailan bakarrik 2 ordu. Orduan, honelako lehiaketa batean parte hartzeko nik uste dute funtsezkoa dela ordu kopuru nahiko altu bat izatea. Batez ere kontuan hartuta nik informatikan etxerako lanik bidaltzen ez dudala. Hori bai, klasetik kanpo grabatu behar dituzte eszenak, elkarrizketak egin eta abarrekoak. Hau behin izan da, joango guztera nola daukadan nik antolatuta Klarruma. Nik erabiltzen dut Klarruma edukiak zintxilikatzeko. Orduan, lehiaketarekin hasi baino lehen, beti ikusten dugu multimedia zeneko unitatea. Orduan, kargatzen bada. Unitate honetan, 3 jarduera, 3 material desberdin zintxilikatuta dauzkat. Lehenengoan ikusten dugu, erabiliko dugun programaren oinarrizko funtzionamendua. Kasu honetan, aurten erabili dugun izan da Shotcut izeneko programa doakoa delako, bai? Horren ikusten dute bera azaleko funtzionamendua, eta honekin batera ere ikusten dute bideo bat YouTubera egotzan nola aldatu alzaion bere lizentzia mota, bai?
Eta lizentzekin jarraituz, ikusten dugu bebai, zer den copyrighta, zer diren hau da egileen eskubideak, eta nola erabili. Egile eskubideak ez daukaten beste material desberdin batzuk. Adibidez, Creative Commons lizentzia dauzkaten materialak, bai? Orduan, ikasten dute zer diren Creative Commons lizentziak eta nondik edo non bilatu horrelako materialak. Kantak, bideoak, erudiak, bai? Horretarako nik beti uzten diete honelako zerrenda bat, material multimedia. Honetan aurki ditzakete, erabili aldiren hainbat kanta, bideoak, irudiak eta barrekoak. Bai? Eta honekin bukatzeko, unitate hau bukatutzat emateko, egiten dugu praktika txiki bat. Bai? Bi bideo desberdin nahazteko, kantak jartzeko, beba ikusten dute nola edo bideo horri jartzen diote sarreratxo bat, kredituak ere jartzen dituzte, azpitituluak, eta, bueno, hau ben eginda ja pasatzen gara, lehiaketa da, zuzenean, bai? Venga, ikusiko dugu, lehiaketa. Orduan, lehiaketarekin hasteko egiten dugu lehenengo gauza da Eusko Jaurlaritzak argitaratutako deialdia irakurtzea. Horretarako jartzen diet hemen deialdi horren esteka, bai? Deialdi horren PDF dokumentua eta bebai jartzen diet kultura ondarea sariaren webgune ofiziala. Honetan ere argitaratzen dute deialdi hori. Orduan, behin jakinda zeintzuk diren lehiaketetan parte hartzeko baldintzak, ikertzen ditugu zeintzuk izan diren aurreko urteetako bideo irabazleak. Orduan, saltzen gara webgune ofizialean eta ikertzen dugu hori. Gero, amankomunean jartzen dira aurreko urteetako bideo irabazle guztiak. Jartzen ditugu klasiko arbelean zeintzuk izan diren erabilitako gaiak, guk berriz ez errepikatzeko. Gai berriak azaleratzeko egiten dugu brainstorming bat. Eta ateratako gaiak idazten dugu Padlet batean. Askotan irteten direnak ohikoak dira, los tipikos. Horri saiatzen naiz buelta bat ematen. Gugandik gertu dauden batez ere gauzak ateratzeko. Zer gehiago? Aurten gainera izan genuen Amaia Goikotxearen eta Juan Carlos Martinezen bisita. Amaia Goikotxea da kultura ondarea sariaren arduraduna eta Juan Carlos Martinez da lehenengo urteko talde irabazle baten tutorea. Orduan, etorri ziren ikastetxera azaltzeko zeintzuk diren lehiaketa honen oinarriak, egia esan da egin zuten lan ikaragarri bat neska mutilak motibatzeko, bai? Eta oso ondo gainera girotu zuten lehiaketa. Eskerrik asko mendik, Amaia, Juan Carlos, mila esker. Zer gehiago? Jarraitzeko ikusten dugu azaletik nondik lortu dokumentazioa, nola egin elkarrizketak, nola egin bideoa reproduzioa, bideoak egiteko oinarrizkoak diren gauzak. Gero, urrengo urratsa izango litzateke nire kasuan nik beti egiten du gauza bera. Nik beti jartzen diete egutegi bat eta bideoak entregatzeko data zehatz bat. Orduan, egutegi horretan markatzen dizkiet hainbat ito desberdin. Data batean eskatzen diet gidoiak prestatuta egotea. Beste batean elkarrizketak baldin badaude, noski. Gero beti jartzen diet bebai beste data bat eszena grabatzeko. Eta azken data hori bideoak YouTubeen egoteko. Haiek data hori esker jakin dute denboraren aldetik ondo doazen ala ez. Bideoak behin entregatuta edo igota YouTubera beti egiten ditugu 3 balorazio desberdin. Lehenengo balorazioan beste talek egindako bideoak baloratzen dituzte. Orduan, bideoak ikusten ditugun bitartean, bideo bat ikusita gero, beti baloratzen dugu bideo hori. Zer gehiago? Gero bakoitzak ere baloratu behar du taldeko beste kideek egindako lana. Eta bukatzeko bakoitzak ere
baloratu behar du bere burua, nola egin du lan proiektu honetan. Eta honekin, gutxi gora bera, bukatzen dugu gure partaidetza lehiaketan. Hori bai, gero izen emateak egin behar dira, baina hori beste kontu bat da. Bai? Nik esandakoa, bada modu bat lehiaketa honetan parte hartzeko, baina norbaitek pentsa dezake ordu gehiegi direla. Horrela bada, lehiaketa honetan partaidetza planteatu galdu, ez dakit, kurtsoko batez bestekoa egotzeko lan voluntario gisa. Horrela norbaitek interesa badu bere kurtsoko batez bestekoa hobetzeko, badago aukera bat. Bai? Arazo egoerak ere erabili egin aldira partaidetza lantzeko. Eta, nik esango nuke, egitura kooperatiboak ere izan aldirela nahiko edo oso erraz hartu egin aldirela lehiaketa honetan. Kontrolatuta taldeka lan egin behar dutela. Bai? Orduan, ikusten duzuenez, hainbat modu desberdin daude lehiaketan parte hartzeko. Zuen gustura, bai? Lehiaketa honetan parte hartzeak dakartzan onurak nire ustez oso handiak dira. Batez ere, euskal kultura ondarea bera hurbiltzen dugulako gazteengana. Baina horretaz aparte, ikasleek ere eskertzen dute taldeka lan egitea, autonomoak izatea, eskolatik kanpo ikerketa lanak egitea, hori eskertzen dute asko. Guk ere eskertzen dugu, edo, nire kasuan, klaseko dinamika aldatzea. Eta beste aldetik, kurrikulumaren aldetik nik uste dut nahiko ondo dagoela edukiak ere beste era batera lantzea. Orduan, onurak, nire ustez, oso argiak dira eta oso nabariak. Merezi du parte hartzea. Eta bukatzeko, nire esperientzia pertsonala. Laburtu beharko banu nire azken urteetako esperientzia pertsonala nik esango nuke positiboa izan dela, ikasleen erantzuna ere positiboa izan delako. Normalean, honelako proiektu baten aurrean ikasleek beti ekiten diote gogoz, kasu honetan bidaia lortzeko daukaten ilusioagatik. Gainera, haien artean sortzen den norgehiagoka normalki oso sanoa da. Baina ez pentsa, partaidetza beti izan dela arrosasko bide bat. Zergatik, askotan sortzen diren arazo teknikoak handiak direlako edo taldeak funtzionatzen ez direlako. Hala ere, jartzen baditugu balantza batean alde positiboak eta alde negatiboak, nik esango nuke alde positiboek oso erraz erabazten dietela alde negatiboei. Orduan, nik animatzen zaituztet, lehiaketa honetan parte hartzera. Eta posible baldin bada, beste arlo bateko irakasle baten laguntzarekin. Bai, ez dakit uztartu informatika eta euskara, edo uztartu, eskatu laguntza, bai? Ez egin, ni saiatuko nintzateke lehiaketa honetan beste irakasle baten laguntzarekin sartzea. Eta orain amaieran utziko dizkizuet adibide gisa, iazko eta urtengo bideo batzuk, bale? Animatu eta beste batera arte, agur!